Marta naiz, eta italiarra naiz. Eta Italian ikasi nituen hizkuntza modernoak, ezta? Eta hizkuntza horien artean, zegoen semestre bat euskara ikasteko. Eta aukeratu nuen optatiba hori, eta izugarri gustatu zitzaidan. Eta gero erabaki nuen Euskal Herrira etortzeko doktoretza bat egitera. Eta hori, orain dela 3 urte hasi nintzen doktoretzarekin, hizkuntzalaria naiz orain, zigo hizkuntzalaria, eta aprobetxatu dut euskara dendena ikasteko, gutxi gora bera, bai? Eta orain prestatzen ari nahi Z bat. Agian bilatu nuen euskara praktikatzeko aukera, eta mintzanet aurkitu nuen, edo agian nire irakasleak esan zidan, existitzen zela, nire Italiako irakaslea. Eta, pentsatu nuen, aukera ederra izan zela niretzat. Eta pentsatu nuen, horrela agian Gipuzkoako herri bateko pertsona bat aurkituko dut, eta haren euskalkia landuko dut, eta beste mundu bat izagutuko dut. Nire ustez jariotasuna lortzea lagundu dit. Hitz egin behar duzu, ala bai, naiz eta ordu erdi astero den, laguntzen dit. Eta gainera oso dibertigarri izan zen, zeren Espainiako lagun pilo bat neukan, eta esan nien, euskara ikasiko dugu datorren urtean, eta haiek. Zergatik, euskara izugarri zaila da, ezinezkoa ulertzeko, ezinezkoa ikasteko, eta nik egingo dut. Eta hori geratu zen reto bezala, lasterketa bezala, eta behitu. Oso garrantzitsua izan da niretzat euskara ikastea, zeren hemengo euskaldunei gustatzen zaie nik euskara jakitea. Eta orduan laguntzen didate eta oso pozik jartzen dira, eta euskal kultura ezagutzeko, ondo ezagutzeko, euskara ez baduzu ulertzen edo hitz egiten zaila. Herri kirolak ikustera joan naiteke, baina agian harriz jasotzaileekin ezingo nuke hitz egin. Eta kultura barruan ere musika dago, ezta? Orduan, orain asko gustatzen zait euskal musika. Oso fan naiz Gaztibu. Ez dakit nola ezaten den, baina Gaztibu fan naiz. Gaztibu! Eta, euskara jakin gabe, agian nintzateke hurbilduko horri. Nire ustez, atzerriko norbait, edo Espainiakoa, edo Frantziakoa, edo Italiakoa, etortzen bada Euskal Herrira, eta pentsatzen badu, gaztelerarekin nahiko, edo frantzesarekin iparraldean nahiko, noski, biziraun ahal dugu, baina inork ez du pentsatuko Estatu Batuetara joateko eta gazteleraz bizirauteko, eta gaztelera bakarrik jakitea nahiko. Eta ez dut ondo ulertzen zergatik ez da egiten esfortzu bat hemengo kultura eta hizkuntza pixka bat ikasteko. Hau da, kaixo, zer moduz, ondotazu, horrekin, eta ikusten da, jendearen jarrera aldatzen da horrekin. Eta, ez dakit, errespetuaren kontua da niretzat, hori jakitea. Gero zebat lortzeko gogo handia behar da, eta asmo handia behar da. Eta ulertzen dut ez egitea, baina etortzea eta gaztelerarekin, erderarekin nahiko,
pentsatzea pixkat errespetu gabe iruditzen zait. Eta, bueno, horregatik banago hemen euskaraz egiten zurekin.